Egunon guztioi, orain bideo honen bidez egingo dudana izango da Scratchen bigarren erronka pizkat deskribatu, bale? Eta gero Scratchen nola egiten den, ikusi. Orduan lehenbiziko gauza egin behar duzuena edo eskatzen dena da kanbaren bidez eskola bati buruzko eszenatoki bat prestatzea eta gero deskargatzea, JPG edo PNG artxibo bezala eta Scratchera igo. Gero, gure eszenatokian bi objektu urdin eta bi objektu gorri eskegitzea eta bi pertsonai sortu. Lehenengo pertsonaia zuek nahi duzuen mugimendua egingo du eta B teklarekin handiago egingo da eta S teklarekin txikiagoa. Eta bigarren pertsonaia arratoiarekin mugituko da, gero erakutsiko dizuet nola, eta objektu urdin bat ikutzerakoan soinu altu bat botako du eta objektu gorri bat ukitzerakoan soinu basu bat, vale? Orduan bagoaz begiratzera, vale? Bien. Ni lehenbiziko gauza, ni eszenatoki bat egin dut, baina, hartu dut Scratchetik, baina zuek horko azkenengo goiko hori simbolito horrekin, gezitxoa daukana, igo dezakezue deskargatutako eszenatokia eta ondo jarri, bale? Gero, bi objektu urdin eta bi objektu gorri jarri ditut, ikusten duzuen bezala, pusika bat eta botoitxo bat, eta gero sagarra eta danborra. Eta gero, nire bi pertsonaia, Maritxu eta Telmo. Objektuak ez mugitzeko eta beti posizio horretan hasieran ikurrina sakatzerakoan hor egoteko jarri ditut hacer klik en eta ikusten baduzue hau, behitu. Ni mugitzen badut, ikusten duzue hemen hau mugitzen dela eta mugitzen dela, orduan jarri zuek nahi duzuen posizioan eta eskegitzen duzue. Nik horretan jarri dut, hor agertzeko, bale? Gero, Maritxu egin behar duena da bera nahi duen ibilbidea egin. Orduan, beti bezala jarriko dugun edugun lehenengo posizioan, adibidez hemen hasiko da. Orduan, ira X eta hortxe nahi dugu hastea. Eta gero, por siempre, betirako, mugimendu bat egitea. Izan daiteke bi modukoa, zuek aukeratzen duzuena, gogoratu deslizaren, adibidez, fijatu honetan, bale? Ni mugitzen badut ona, ikusten duzue X eta Y ardatza mugitzen direla? Bai? Orduan, mugitu dezaket horra, gero mugitzea ona eta behan jartzea eta orduan bigarren mugimendua horra izango da eta bar. Baina ni soroz bihurtzeko egingo dudana izango da posizion aleatoria. Hola mugituko da, Maritxu nahi duen bezala. Vale? Azke denez, azke utziko diogu. Vale, eta gero, egin behar da handiagoa eta txikiagoa. Beraz, al presionar tecla B, bere tamaina 10 handiz handiagoa egingo da. Eta gero, hau duplikatuko dut. Eta S tekla sakatzerakoan, egin behar da 10 aldiz txikiago, orduan -10 jarri behar diot. Vale? Guazen begiratzera Maritxu egiten baldin baden, behitu, bere mugimendu egiten du, esan dugu aske dela, eta bera mugitzen da nahi duen lekutik, joaten da nahi duen lekura, eta B sakatzerakoan handiago egiten da, S sakatzerakoan txikiagoa. Vale, bagoaz azkena, Telmorekin. Telmo, esan dugu, hori, arratoiarekin mugitu behar dela. Beraz, hori da, egingo dugun lehenbiziko gauza. Ala hacer kliken eta betirako, nahi duguna da, movimiento, eta jartzen du dara X el valor y dara Y el valor. X eta Y ardatzak, gogoratu X dela eskerretik eskumara doan ardatza, eta Y da goitik berako ardatza. Orduan nahi duena da, posizion X del ratón X ardatzean, eta posizion Y del ratón Y ardatzan. Orduan orain, nik klik egiterakoan, arratoia mugitzen baldin badut, berare mugituko da, Telmo ere mugituko da. Vale, eta orain behar duguna da, ukitzerakoan, botoi bat, ukitzerakoan, soinu altua edo soinu basua entzutea, orduan. Eventos, al hacer clic en, por siempre, eta esperar hasta que, eta nahi duguna da, tokando, adibidez, urdina, nahi dugu
soinu bat ateratxa orduan. Itiar sonido, eta ni baitut batzuk prestatuta, beste batzuk jarri nituzke, ematen badiogu grabar, hortxe ditugu aukera ere grabatzeko, eta ni trompetarena jarriko dut. Hori, soinu altu bezala. Orduan, urdinetan, soinu altua. Vale? Eta gero, gauza bera, baina gorriekin soinu basu bat behar dugu, orduan bajo bat jarri dut. Ea ber, betetzen badiren gure baldintza guztiak. Trompeta, trompeta, basua, basua, trompeta. A ber, ondo sakatu behar dugu bestela. Vale. Pues listo, hau izango zen guztia.